Alfonso Igoa, Bai. hori zure izena. Bai. Eta bigarren apellidua zurea? Michelena. Michelena. Irigoyen Aiartza. Irigoyen Aiartza. Aiartza. Bakizkizu, guztia. Eta Lesakan sortua. Bai. Baina Lesakako zein etxetan? Txomineko borda. Txomineko borda? Baserria. Ko borda. Eta urtean, ze urtean? Berroita batien. Berroita batean? Otubren emeetzien berroita batien jaiua. Otubren emeetzian. Guantxe intuz, laroi urte. Oso ongi, zaude. Bai. Azurra, pati azurteko minek. Kostatzen osasun hona deko. Ja. Ongi, eta orduan, horre Lesakan zenbat anai arreba zineten? 8. 8, Bai. Erki? Bat hiltzan txikitik, neska txikitzu bat, eta gero beste zazpidek. Oantxe dola 3 urte galdutu bat, 3 hilabatez 3. Bai, Bai. Gorra. Bueno, eta gurasoak Lesakarrak ziren? Lesakarrak ziren, bai. Bilek. Erki? Bilek, bai. Eta orduan zuena zen baserri bat, ez? Baserria, bai. Orduan zer zen eukaten animalia? Lau behi, eta lau da bost behi, eta zaldeiak zaten zion, goratxak afiziona handi izun, zalditara eta arditara, bai. Ardeiak zaten zion, 30 bat ardei. Zaldeiak beste 10 bat. Eta ek mendien ibiltzen ziren, Ayuntamiento en terreno. Ayuntamiento en terrenoan. Bai. Ergi. Eta eskolara, Lesakara... Lesakara apesakin ibili zen. Mutiku apesakin, eta neskak mohakin ibiltzen ziren. Hola, bi botxu tamen, gero bertza maestru baziren. Bertza nahiak nerik maestrukin ibiltzen. Maestro eta maestrukin. Bai. Ni apesakin eta arreba txikin ere mohakin. Erki. Eta zenbat urtera arte? 12 urteetan. 12 urteetan. 12 urteetan utzi nuen eskola. Hamen aizetan fraile, mediko, ozera, apes hartzeko, eta anai zarnek arrantzetan ez ez hori, ezkuteko. Ja. 12 urtera arte. Ja. Erki. Eta gero lanien hasi zen, izan zahar bateri laguntzen, pinu potatzen, ni mutiko koskorra, harekiten zuen lana dela, baina notzen ginen, mendilin, txabol zahar baten. Kozinatzen ginen frijolak eta urdaia jaten genuen. Ilarrak eta urdaia. Harekin ibilin zen, 12 urtetik 15. Eta gero, bazen serreri bat Lesakan. Irigoyen zuen izena kompainik. Narciso Irigoyen. Hama nun atxagan nahi zen lanin eta bi anaire bai. Han sartu nintzen lanin. Handik torri zen honat, 20 urtetan. 20 urte nik jorik. Ordan beste 5 urte horre zerrerin. Hor zerrerin, ja. Erki. Eta nola sortu zen ona tortzeko ideia edo? Hemen Carpenter erdi nagusi ondio zen, orduan, John Carpenter, eta bazen Lesakar bat hemen David Aramburu. Eta arek, nera nahian laguno zen ura handi, nera nahi zaharrana. Egoita sortzien jauzirenak zaharruz den, nahi bina mabi urte zen. Eta, ben bihartzela jendia, eta 225 peso pagatzen zela jauti. Eta tortzko, eta alaxia torri zen. Eta gero bertan ondu nintzen 16 urte. 16 urte. Habaz, eskasak. Ja. 16 urte, eta zera? Lehenengo hartzai. Hartzain. Lehenbiziko 3 urte hartzai, 2 urte terdi dola, 3. Eta gero arrantxun, eta gero mayordomo sartu zen, sarrizten nebri. Arrantxuko mayordomo eta ganadu eta ardeia. 22.000 ardi zaten zuen. 22, wow. Eta bertze 6.000 behi. Hori guztia arrantxo horretan? Bai. Wow. Eta nor zen arrantxoko nagusia? John Carpenter. John Carpenter, hori da, bale. Nagusia, erto. Eta, orduan, 16 urte azkar esaten da, baina. Eta gero... 20 urte. One more time, sorry to Sorry. interrupt. Okay. No problem. You're gonna learn Basque here. Gero, arrantxo saldu hartzulaz. Bazitxun zazpiume. Bueno, baina gaur bitzi. Bera, oin dela 5 urte hiltzen.
Carpenter hori. Eta zazpiume bat zituen, hiru mutil eta joztuko zuten balio. Joztuko. Edaria eta trampa kompletu guaina hala zeitzuntek. Eta nik aspertu nintzen, eta gero ezkondu nintzen, han arrentxun ere, eta Andripe kozina egiten zunan, eta jende honitz, hogeita gehiago lagunuzat kozina, goizien seitan gozaria, amabitan bazkaria, eta seitan afaria. Gana honiz behizen. Eta zure Andrea izango zana? Andre, kozinera, eta arek zuen enkargua provisionik danak erosteko, hartzaientzat, denentzat. Bakizu, hainbertze hogeita bi partida, udan. Ekintzat jateko dena, kanperu gantzen dugu mendira, jatekoa. Ekin jateko dena nire, Andreik zuen kargua, ekin bakizu. Zure kargua zukan? Erosi eta arrantxure karri bakizu. Ja. Eta gero handik kanperu gazten zuen, arrantxute bihartzen. Ja. Ja, lan ondei egan hon. Bai. Bai. Erkit, zenbat hartzain egon, edo zenbat langile, zenbat izango ziren hor errantxoan? 30 bat. 30 bat, bai. Gu baginen lesakarrak ameka. Amaika lesakar? Bai. Ja. Orduan, bueno, azkar esan dugu, baina, bueno, ona etorri, eta sorpresa izan zen nolakoa zen hau Amerika, edo ja bazenekien nolakoa izan zen. No, aditua bai. Ideik ez. Ja. No. Nate gero ez dakizu solasin. Ja. Ez dakizu inglesin solas bat. Etorzen zera Centaurik ebe ez dakizu non zabiltzen. Ez dakizu terrenun berrerik, ez dakizu josre. Hemen ziren zarra laguntzuntek aztiri, bakizu. Venga, gazte horrat, eta venga. Eta purikut hartara, bakizu. Gero ikasten zu, behin urte bat ubin buruko, gero edarki bitzen zara, bakizu. Zarrak, gazteak laguntzen ibiltzen zirenak, zer ziren, baita ere lesakarrak edo zure? Bai, bizkaitarra baina. Bizkaitarrak ere ziren. Nere Andrin lehen zuk baziren iruan nahi, Gabika. Gabika, Ereñuko. Nere Andrin atxara Ereñuko zen. Handik etorria, Argi. Eta, bueno, lehenengo urte horietan, bueno, dana zen ezaguna, eta zer iduritzu zitzaizun hemengo paisajea? Terreno ondileak. Ondileak. Kaborik abe. Lesakatik atera, eta Bilbaora 1 kilometroa dire. Bakizu, hortxe, 120 bat dire. Ordu bat geixoz nahi batzen zara. Hemen 1 kilometroa zain hortela jetzen. No. Gure nahusi horre bazitxun arrantxuk hemen, bazitxun Reino Kondon Falonan arrantxuk, Jutan erbazu bertze bat, Hilin bertze bat bazun. Ni beti korri biltzen izan, urtin peka bat berreia matizten za. Ni dana manejatzen, Ordan, mayordomo zinen urteetan? Amabi urte mayordomo ina. Baina, aspertu nizan edarki. Jendia, gero, badakizu, gure zazoieko jendea hona zen. Gero, handik hasi zen kanbiatzen jendia. Jendea gaztiua zun lanik ina, bakizu. Eta gero, hasi egin Perutik ikasten hartzaiak, eta Mexiko getzun zarbitze bat ere. Mexiko guti, Peruanok egiten ez dira euskalduna bezala, euskaldunak lan hona egiten zuen, bakizu. Arditan lan egiteko ez du langile bihar, alferra behar du. Goizik ibastu ardilera izure direzioari eman urara do pastu nonden aratzen, eta gero egun guztien loitzen du ardilera, ez ditzen du, udan. Eta gero hilu nabarri berriz beste buelta bat, eta horretxen ladera horreri, lomo horreri eman. Halaxe, gero gaztiok ez zuten balio, Mexikano bez, eta Peruano, Txilano bez ginen eta Txilano bez ez du resultatzen. Ibiltzen dio hain behar batzuk, baina wiki. Peruan da hain dena hemen. Hora ardiri ez dago hain lehen bezala. Ez dago lehen bezala, ez? Anyway, gero, nik aspertu nintzen eta jamar nula arriera bestela bat hartu behar nula, Andrei eta biek ibiltzen konbersti. Ordurako eskonduta zen? Bai, eskonduta, umikera arratxu jai dutene. Bilek, mendire bilek. Noiz eskondu zineten, ba? Iruroita zein. Iruroita zeian. Ederki, eta bi seme alaba izan dituzu, ez? Skori eta... Hori neska, alaba, Barbara. Barbara, ez? Bai.
Bai. Eskari, patxiko horretzen dut, patxiko. Patxi. Patxi esaten diozue? Aititxak ipintzen izena patxiko. Eta beti dara patxiko. Ja. Ja. Eta... Alaba, barbara hor da. Bai. Ordan, bueno, 16 urte, zer moduz konpontzen zinen, adibidez, bizkaitarrekin. Ondo, bai. Ni bai, beti ondo. Eta... Adriare bizkaitarra dut. Hori da. Ja. Eta hasiera baten ulertzen zenuen euren... Zorri zelik, keba, erdara zitzen ondo. Zeina, keba. Zeina hitxo elkar. No, eta pentsatu ne. Eta noiz hasi zinen? Hasi, erazten zera. Eskukit, zeinek eta... Batzutan erdaraz, eta... Erazten zera, martxa azten zera. Ja. Azkenean ikasi zen duen euren zinke modua? Ja, euren modu nintzen non azkari, bai. Eurak ere ikasi zuten zure? Eper bai guri eitutu asko, bai. Hemen direnak baino euskalduneko narundutan eta mulsina ditzen gara, hiru bizkaitartan nik. Euskaldun jakautu di bakizu. Eta hori nik bezala eitutu eta nik ere bai bezala, eta denante ditzen gara, ni beti ongi arrelatu nahiz bai. Eta 16 urte haietan ingelesa apur bate... Bai, nahusik etzun egiten erdaraz solaz bate. Berba puta etzun egiten, ez debez. Ja, eta... Derri horren ikasba. Lehenbiziko ebiltzen ginen argumentu bilik. Arek tonight esaten eta nik last night. Zut ez zinen tentzura. Ardilek no. Bueno, gero azkenean entzetzen ginen ederkita. Gero gero ikasi eta gero Andripela untzizten. Osko, erakustazten. Zelan esan behar bak eta ondo ez duz ikasten. Eskolik spaitu bakizu. Ez du eskolik nahikoa. Ongi ikasteko abengo berba bakizu. Eta gaina dena arrebes eskribetzeko ere dena arrebes ikionte. Kristun eskribetzen dut erdi ez dute pronuntziatzen. Ja. Eta 16 urte horietan holan oporrik izan zenut, bakantzarik edo bueno, festaren... Gutxi. Hemen bertan egin zen pikinikira. Tortzen izan, ratortzen gine, bai. Momentik egizile gero mikera dantzan. Nik ere dantzan afizionean dien da nahiko ono zen izan dantzan, handik bakizu. Gero urte baten arreba torzitzen hona eta hemengo trofik denek edo zintuen, jotan. Afizionean dien, baina bai, hoi zartu bez ba. Orduan piknik horietan dantza egiten zen. Dantza. Hemengo dantza talderen batean edo... Bai, hemengo dantza dit, gero konkursutan, bai. Bertan. Eta hemen etorri, eta noiz izan zen lehenengo aldia bueltatu zinena bizitatzea? Lehenbiziko kontrataan joan izan, ezkondu joan leheno, 75 joan izan, bielara. Ja, orduan kontratan torba ginen, lehenbiziko 3 urteko kontratan. Eta 6 jaute luzatu zuen nausik. Gehiagozken unitzen, eta nik guari ginen ardile prestatzen, barrandatzen, eta behi garbitu eta desertu behiateko, eta edukiziten jautu bat gehiago. Eta emigrazioniko gizona etorzkiten bi. Arditan lanena ineli, tokira. Trajik eta gorbatek. Bi atxon, kristolego. Eta 3 egun eman ziten, 9 urtik atetzeko. Esan zen, Amerikano gainera esan zen, eta aietzen zari Madridera, pasaportien kuñuan batxun zelik, abion behartzen sartu torri atzera. Esan nion nio, alako tamanez enator egun berin, anai bi banitxun ezkondu hortzutan egordu, eta nio, honen ez pixkotu. Gero asisten erdaraz, eta nipino erdara hobek ituzten niorek. Migrazien orgoi. Baina ezkenean konpondu zen. Ezkenean konpondu zen. Gero, joan etorri zen, atzera Gabonteko torri zen. Septiembre joan izan, Gabonteko torri. Eta 77 tarjeta berdi eman zioten. 77. 77, bai. Ja, bazen ere matzan hemen 6 urte, ez? Bai, 6 urte, bai. Ja, eta eman zioten tarjeta. Ze, ona etorret zinen 71. 72. 72. Febrero. Febrero, Febrero 82. 82. Bueno, akaso de akorduan. Gero, gero,
aspertu eta herrira jamortela, bertzen lan bat hartu bertela. Eta nagusi berak arrotu izten lana, diputazioa. Zertan? Diputazioako. Bai. County, hemen county da. County. Ja. Gure parajen diputazioa. Bera zen elezionitzen irauzteko diputazioko buru ondia, nagusia. Eta harek esan zten nik eman izut lan ona. Eta sartu nintzen 30 urte. 30 urte. Segidu, bai. Bai. Eta erretiatu nintzen 2008. 2008an. Bai, handik. 77 sartu, 77, Ja. eta 2008 erretiatu. Ja. Eta gero, deitzu zaten berriz lan ere joateko udan. Eta egin nituen 7 haute lan udan. Beste 10 urtez. Egin jut. Bai. Zake, emezortzir arte. Bezortzin arte. Wow, beste 10 urtez. Ja. Bueno. Eki. Eta county horretan zein zen zure Lana? Bidiko pondu. Bidea konpuntu. Ja, lehitzakien. Greiderraz. Ja. Moro greiderraz. Araiz ez du nik besteri jozue. Jarritza, antxe. Ja, lan ona. Ja. Nevadako, edo zera? Elko County dena. Elko County. Elko County da Ameriketan den bigarren handina uste duten. Ja. Ja, eta betxe, hortxe. Bai. Eta zurekin batera, hor baziren beste euskaldunak edo zena dut? Bai, baziren bertan jaiotako mutile badira, bai. Bai. Ja. Ja, bertzen euskaldun honiz minatara joan ziren. Ben minatire ba, abertzak. Mina ondia tira hemen. Hemen mina batien Navarra goldu zaten diotan hortan badira 7.000 lagun lani. Bai. Erki, eta ez dut ondo harrapatu, azkeneko 10 urte horiek, hau da, 2008-tik 18-ra, zein zan zure lana, berdina? Lan berdina. Lehengo berdina. Lehengo berdina. Orduan, apur bat... Hemen azten izan, elkotik zurrera, 50.000 zurrera. Horra bidiko pontzen. Eta joten izan aire joko linira. Eta setiembreko tortzen izan atzera, Bielera. Eta setiembreko tortzen izan Bielera, botatzen zaten horret, feritzako toki hortan karrerako zaldilek ibiltzen dimen. Zaldi karrerak ikintuzta hundiak. Ura traka ura konpontzera. Ura konpontzen hon, bleit horrekin nibeletu. Eta gero, ariekin, horren beste zakon sartu. Oita mazazpi urte pasatutxut hor. Aurten ere indut hor. Wow. Orduan, gustoko lana izan da zuretako? Gustoko lana, eta diro honei. Erretiroa kobratzen dut, oain, $4.200 ilautin. Good for you, esaten nago da. Eta da. gero, Social Security aparte. Ja. Social Security kobratzen dut beste $1.000. Okay. Eta bien arte kobratzen dut, $5.200. Itxia badugu, itxi pagatu dira, terreno gero batxuko, dira pagatu dira. Hau zemik edo. Eta haure pagatu da. Osonki. Eta, bueno, hori kontuan hartuta, Artzaina hasi zinela. Artzaina hasi zinelarik, zenbat kobratzen zenuten hilabetean? $425. $425. Ja. Eta, bueno, sasoien hartan bazen zerbait, baina, bueno, ez asko. Ja, dolarra irutu nahi pesetetan zaon. Ja. Egin zen diro polita hango bak zu. Ja. Egin zen diro, zalemiziko kontratan 3 urte eta 6 hotetan $5.000 initu nekin. Eta zenta horik gabe, torni zen nik. Nino zenta horik gabe. Zorra, nagusiri pagatu har kamaina erosten nuen. Loitko kamaina behartzen nuen, eta gero zapatak eta obi xusak eta gizelako eta $800 gastu ba. Ura pagatu eta alare laurte gabeten nik $5.000. Diru garra Ni abetz, orduan? Eta orduan lezakan pisu $3.000 jotzen zian. Nengo $3.000 erosten zen pisua. Erreiak. Eta tontu honek egin ez. Ez du behar. Hemen duten egin. Claro, hori da. Hasierako urtetan, bialtzen zenuen, igortzen zenuen diru pixka bat etxera. Bai, Mari ematen beti. Ja, 200 peso gabonteko beti botatzen egin. Ja.
Eta baina segitzen dut koinatari botatzen. Bai. Baina gira bai. Ja. Aha. Eskertuko zuten, ez? Bai, bai, Jo, ja. sasoi hartan. Bai. Seguro. Bai. Zongi. Eta 60 urte badi. Ederki. Oso, no, historianak. Eta orduan, urte hauetan guztietan, bueno, zure emaztea hori, euskal jatorrikoa izaki, bueno, beti hori euskaraz egiten duzu. Bai, euskaraz egiten duen Andreik, eta erdaraz ere bai. Eta Amerikano bertan jaio da. Eskolan hasi zelek hemen, etzun Amerikano egiten, euskara bakarra. Ja. Eta bai euskaldun utzin, handik torri. Ama eak ikusen. Ama zer? Eakua. Ea. Bai, Bizkaia. Bizkaia. Tatjana txitxupa. Aha. Txitukoa. Ni ondo nizan baserrietan denien, hori lezan nian. Ara egindako izitetan, leku horiek... Danak usunik, danak. Ja. Eta eban ziren horren leku zupa ziren hemen, lago nahi. Bi aira jonta, bi ben gurekin. Ja, oain joan ziren, eta bi hilatira bertzik gaztik ez dakit zalo bizidean. Ja. Eta, ara, joaten zarelaik, zer gustatzen zaizu lan bizitatzea, edo... Ba, familia, eta gauz bat erranitzu, eta atxatama galtzen dialik, galtzen zu. Ja. No, hau izan, galtzen zu kariñura. Segura nahiak darrera eta batxuzu, baina ez da ma. Ez da ma. Ja. Nio segitu ez dut zinera, bakazu. Bai. Bada, kostumbreen bat handikona ekarri duzuena, ez dakite janarian edo igual festaren bat espoatzen duzuena hemen, ez dakit San Ferminak edo Gabonak edo... Ja, Gabonak egiten di hemen, bai, familien. Eta hau, taizkibenakoa, haure alaban itxin familia. Dena guintatzek. Eta juntatzen zaretararik, noizean behin kantatu egiten duzu? Oh, bai, kantatu eta bai. Zer kantatu? Ezan bazala. Lehen bezala. Lehen gehiago. Ja, luego... Orain baino. Guk ezkero berzerik itxena baserri zarartan. Xerreia jan, jamoia edo urdai gazilla eta edo mortzillak edo... Dejan, kantatu. Bai. Ja. Eta gero gramola zarro zaten zuen, gure emak, hola. Guarda mante gramola eta bega jotan, dena jotan. Eta honena txazaten zen, jotan honu zaten zen. Reja di puntu, ja. Bai. Eta hemen, esan gura dute, ba, hemen Gabonetan, edo hemen kantatu ere bai, zer bai? Ez, amazala ez. Bezala ez. Ez. Ez da urbilik ez. Eta gero baina euskaldunik ez duzu. Ez da lau euskaldunik hemen. Gero eta gutxiago, ez? Gero eta gutxiago, bai. Ja. Ez da ironik, zer bezazko du? Batzuk, hemengo, dino, batzuk igual hil dira, baina beste batzuk beste leku batzuetara joan dira, ez dakit, Boizira, edo... Ba, Boize bada, euskalduna... Boizek gaztier bada. Gaztier datorrena gehiago, bai, gizu. Bai. Ja, kautu bardo, basko, hemengo basko pikinikira, kautuko azkeni, bai, gizu. Baita, jendik gaur eguneko, jendik bertze planutu, bertze ideak. Telefono unekin eta zein da. Dena ondatute ondo guztia. Ja. Horrekin eta komputador dena ondatuta, eta hori behartu. Hori gabetenek ez da. Ja, hori gabetenek ez da. Ja. Ia da. Ja, mundu dena ondatute. Ez hau bat paiz hau gara, dena. Hau gure para gira, bai. Ja. Ja, ez duzu jorzek, no? Hori da. Gauza kamertzen da bere sesuaien, bai. Gure atxata, kontuta garrantzute gu gaztik guk kambiatu penjala. Orduko kanbio gehiago indu gure demoran. Gure demoran bai indule kanbioa. Bai. Ja. Eitu ze kanbio inda, ja. Urte gitzitan kanbio handiak, ez? Ondia, ja. Ja. Eta orain, bueno, Euskal Herriaren berri jarraitzen duzue, edo zangoro dute, bueno, ze kontaktua momentu honetan dako zuen, edo nola komunikatzen zarete Euskal Herrikoekin? Telefonotik, ni arrebakin telefonotik altzen iz, astero. Ja. Ja, turrono be botatit, hartzen ere. Turron piloa, 6 turron hori. Eta, ja, arrebakin betit botatzen. Ja.
Eta afizioneren bat han Euskal Herrian bizi da, ez dakit, pelota, Pelota, zerraitzen duzu? Ja, Olaizolan, batzakit periodikuk beharreba, Olaizolan erretziatu baita. Ja. Bai. Hemen Elkoan ez dago frontoirik, ez? Bai, bada. Egia da. Ja, antxa da parkien. Bai, egia da. Han, ez dakit, pelotaren afizionerik edo? Hor San Franciscotik etortzen dira batzuk, frantzesak erratorrik eta... Leheno gehiago da, hori egin zutelik, besakar batek intzun hori, Nikolas Pagoaga, harek intzun hori frontan hori. Orduan, bazien, jotariek gehiago. Bai, badu jebera, ez da. Euskaldunak gautzen nahi gara, ez da. Ja. Ja, denak lorri urtetik gora gara. Hau, Lopetegi bersulari baizaen. Bai. Haina nahi hemen da, jazz. Jazz. Ja, nahi musina hitzen gara. Iar, etzi mezan, hemen nahi gora. Jarraitzen duzue elkartzen... Musina hitzen gara, bai. Musiko kampionatu jokatzen dire. Hemen, eta Winamoka, eta Boizenera bai, Gurinera. Denta joaten gara musina. Osa, batez ere muserako juntatzen zarete. Bai. Musera joan, eta gero afaria, Baskaria da afaria darra joan, eta edo bertan motel hartu, bertan etxeatarri. Urruki baita, biltzeko bak, zo? Ja. Gabazte biltzeko bideo eta bak, zo? Ja. No, baina gugun gi bizik gara, bo. Geunen nahi du mozela bak, zo? Ja. Erki. Oso ondo. Eta haiek, esan gura dute, zure familikoak ona etorri izan dira, esan gura dute, anai, arreba... No, hau, arreba gaztin hori tortzen. Gero beste arreba bat, eta bere umekin tortzian, hau, patxikuzko duzelik, boda da tortziren, eta gero beste arreba bat tortzen, alabazko duzelik. Ja. Gero zaharru ziren baina hilatira baina. Bestela, arreba gaztin, atortzen da 3 urtetik. Bai. Etorko da, eta maosto pasatuko jo guztura. Ja. Eta zer... Bere gizona arkitektu zuen, non, lesakan. Artista? Arkitekto. Arkitekto, bale. Arkitekto, ja. Eta erretiatu da, jubilatu da. Ja. Eta bileko tortzen dira, eta... Tortzen dira. Bai. Eta zer iduritzen zaie, hau ikusita eta zer komentatzen? Bizi difenti, ez zaio gustatzen hemengo bizia. Ez zaie gustatzen? No. Han txikiteuk eta bakizu. Ja. Ba, hemen ere bat txikiteuk bakizu. Ja. Bok Amerikano gehionte, guk ez du egiten. Ez baitu egin, eta torri esango aztu txantzik izan du txikiteuk ibiltzeko. Nik lana tokatu zai beti. Beti lana. Nik ez du lanik gabe egun bat pasatu. Ja. Hobeki hortara, nik ez dut. Ja, astirik ez horretarako. Astirik ez gen horretako. Espainiara, azten duen astilla, Espainiara joateko. Ja. Bueno, orduan lan handia. Eta, zure anaiak ere... Han fabrika, lesakan fabrika baitzen. Salbatu ziren denak bai. Fabrika egin zuten, ni hona torta. Orduna zeia ziren hola bulla. Imostutela fabrikatutela inbar, ez da egizan, egin zuten. Eta 2000 lagun laren ebiltzen ziren. Eta bainik segitzen da. Ja, segitzen da bainik. Hau, Altos Hornos, uraren sozio zenan, horik sozio ziren, bainik segitzen da, ez da. Altos Hornos zerratu zen ez? Zerratu zen, eta orain horren ordez beste azeria bat, txikiagoa, eta... Baina, Anaiak gane zuten denak, handi jubilatu dire. Anaia arreben artean zuzura bakarra? Bakarra ben, bai. Zen inorrez horri ez. Nire ez anaitan gaztina. Eta beste arrebari dut gaztigua. 4 urte gaztigua. Ja. Eta, seme alabek hori iniziatiba asko dituzte, ez? Nik bakarrik esaltzen dute patziku esaten dute. Eta, igual zuengatik, esan zuregatik eta amarengatik ikasi dute nola euskaraz da. Osak aurrera ateratzeko lan egin behar dela, ez? Lan egin da. Alabak, berreta behatzi urte jo. 30 urte sartu jo eskolandako lanin. Eta hain kobratzen jo $2,600 bere demoluziko.
Txina honetan. Ja. Eta bai, hemen egiten du lan hauen, hemen ateizten du beste horren beste bino gehiago jautin. Bueno. Hori bino ekin zer da dizu. Bai. Jakin izan dute. Toki honi lan egin Ja. Eta horren, Barbaren gizona, estadun da, ziten du War Commissioner, hemen gura dena meditzunte reatzeko, bakizu. Hemen dena readiu da, udan. Arrantxuk da dena readu. Ba, manekatzen du horrek. Urtea bat gehatzen zaio, jubilatzeko. Arek sueldo ondi egiten du, gura jubilatzen delik, arek horretzeko ditu, $6 mila hilati. Eta berretzen urte berak. Ja. Jesus Christ. Hori lesakan etzagon. Han sozial zerbitiz bakarrazu. Ja, egia da. Ja, Egia da. hanz da besterik. Ordan, jakin izan dute, ez? Bai. Gauza karrera. Suertiz lan hona sartu dira, teon. Segi lanari bat. Ja. Nere Andriare arrantxotek torri nelik, banko sartu zen, eta 30 urte iztzu banko atin. Ja. Baiko guztu besterik. Espainiko behiak eta gaineko lana. Ja. Bai. Eta, bueno, semeak honen ardura darama, ez? Orduan. Bai, berak egiten du dara. Eta... Amak egiten dio bookkeeper. Kontuk amak egiten dio. Bai. Horrek ez du inorra eterno familia da. Eta hori ere, hau aurrera ateratzen. Aurrera. Hau pahatuta da horrek ez bati. Gero dibortziatu zen. Eta ura gustatzen zaio, bai, beste urtez pahatu behar du, ura hainik. Hendria. Ja. 10 urte, 6 joan dire. Bueno, erki. Ja, alaba batu. Alaba. Alaba dorrek. Eta alabak bi mutiltxu. Mutil zarna, mitxol, kolegion da bila Dylan, Montanan. Bi aste gelditzezko maestroak hautzen, maestro otetzen. Amarrin otetzen da eskoltik, ja. Ja. Eta horiek dira zuen biloak, ez? Bai, biloak. Erki, bueno, ja, familia hemen zabalduta. Baina, bueno, joan izan dira, ez? Eurak ere joan izan dira Euskal Herrira. Bai. Zafremitan. Zafremitan lesakan. Lesakan, bai. Ez Iruñera. Bai, Iruñen entzierro ikustara, bai, lesakan. Ja. Orduan, eure badaukie kontaktua... Ondeia, ja. Relazioa... Ja, lehen guzuko betxuzta, Iruñen betxuzta bi, Iruñen zubireska. Donostina bedote beste bat, ayuntamentu lan egiten duen, arrean... Bai. Alaba. Eta lesakan betxuzta beste biru, gehiago, labora. Oia. Bai. Eta ze akordo daukazu adibidez? Bueno, ikusi dugu lehenago bideoa Nikolas Uarterena. Ze akordua daukazu berea? Nikolaseken nintzen izan Urazaun mayordomo hemen, Carpenterrekin. Bai, Carpenterrekin. Carpenter, bai, John Carpenter. Ni etorta uda hartan horrondu zen, 72 eta gero joan zen, lanota joan zen herrira. Hemen ostatu non zen kantinero. Rafael Fagagandako, desakar baten dako. Horrondu zen ura. Ja. 12 urtez guztira egon zala. Bai. Kordione jotzen zuen poliki. Guztura. Nikolas izan hona zen. Laguntzako guri, nire honiz lagundu zen. Berreieri bakizu. Idea honak amatzi zitu bakizu. Bertza batzu badia sortzera jotzen dira. Hori denti badira. Deni, mundu zen. Nikolas hona zen, ja. Eta ondo nahi, ni bere itxin burla da, eta Andreik ere, batxo zazpi umea da, kristoro me pila badu. Bai. Zuen zazoien bezala, ez? Bai, gauz bera. Ordur zazoien, ja. Osongi. Ja. Eta zezan behar handik ekarritako bastakite kristautasuna, religioa eta hori ere... Gu beti segitzen dut, dena. Segitzen duzu, ez? Bai. Mesotara joan eta lako... Mesotara joan, entierro dela, eta... Okera liz eskondu fia denak, eta... Hemen religio hauniz da, Mormonak eta Kristo. Bai. Laporro batzuk,
Hangoiko berri batuzte eurek. Ja, gut, era zeitzen dugu. Hasi kasen du. Hasi kasen dut, ez nahi. Onkere hemen eskolan ibiltzen ni doktrinan ibiltzen nik, hala. Doktrinera joan, eta beti ikasten dut bakizu. Eta gero ikasten dena, pixkot gelditzen da buru. Dena igual ez da gelditzeko, baina pixkot, bai. Hemen doktrina non egotan zen, hemen badago parrokia bat. Bai, hemen Elizon dira, da. Eta bazterk aldi badu beldin handi bat hanik irabazten zen. Berki. Eta gero, bueno, hemen badia dantza talde bat, pintzat, badago, ez? Dantza talde bat hemen... Elkon? Bai, harinak dantzaz, bai. Harinak, bai. Eta... Okeraz banabil, horren kargu zeukan, honek, Ana Maria Arribiaga? Arribiaga, guain haren hilobak. Hoxe. Baina hori da, arek egiten duen eskaurrek. Arek hemen egiten duen lanan eskaurrek. Maestra da, baina hemen egiten duen estatunen lana. Hemen? Bai? Hemen bere? Bai, bai. Eta... Tabeta. Nola da bizena? Tabeta. Tabeta. Txikitsu bat fina. Gaur ez da jongo honen, ez? Ez, gaur besti hori da. Hau batiko bia dago. Ja. Erki? Ja. Bueno, oso historio politak. Bai. Eta, bai, Artzaino, Maiordomi izan zineneko garaiko retratu bat edo zerbait gordetzen duzu? Batxut itxin bat abertza bai bina. Jakin zaman honek arko non bina. Gase. Bai. Ez, igual... Bai, ikusko gara baina ikiban. Bai, hori da. Joan bat zuzen gaur? Ez, banoa bihar. Banoa bihar eta hori. Ez, bestela igual semearen bidez, igual semeak ateratzen badu zera, foto bat, fotoari. Ordan berak igortzen aldu. Bai. Ok, hori egin. Bueno, holako zesa. Bai. Erki? Zer dutzi horreri direzionia eta... Hori da, bale, ziko diot. Alright. Oso historio politak. Ok, thank you. Egin izan dizute